right in front, just like that. Idahoko gobernadorea eta Oñatiko alkatea. Jendea hemen ibili da dantzan, soka dantza egin du, lehenengo aldiz zekitenak, ez zekitenak, eta beraz zoratzen 50 urte dira Oñati eta Boixe ibili zirela BSU Unibertsitatean programa elkarrekin antolatzen Oñatira bidaltzeko. Orain ohorezko aurrezkoa gobernadoren aurrean eta lehendakari ordea eta Euskal Jaurlaritzako bengoechea lehendakari ordea eta kultura sailburua eta baita Oñatiko alkatea ere. Dantzari ari direnak, Boixe bertako dantzariak. Ikusten ditugu bertako euskal familia ezagun batzuetako seme-alabak. Emozio handiz, gobernadoria esan bezala. Eta Idahoko Kapitolioan gaude. Jaialdi 2025 edizioa gaur inauguratu eta gaur hasiko den aldi honetan.